solasaldi paregabea eskainiko digute biak dira poetak, ni Ereineko editorea naiz bakarrik, baina lagunduko ditut honetan, eta hasi aurretik Jokin bera aurkeztuko dut. Deustuko Unibertsitatean zuzenbide ekonomikoa ikasi zuen, eta ondoren musika industriaren kudeaketa Bartzelonako Pompeu Fabran. Testuak idatzi ditu, beraz literaturan aritua zara. Eta La Espiral blog zine literarioaren editorea da. Nik bi galdera edo 3 egingo dizkizut, eta gero ja zuek sartuko zarete hor poesian. Gero mamida. Bai. Esan dudan bezala zure lehen poesia bilduma da, baina galdetu nahi nizun, ea lehen aldia den sari batera aurkezten duzula zure lana. Ez, hasi nintzenetik ez, baina esango nuke hasi eta urte bira. Ni hasi nintzenean idazten, poesia hasi nintzenean idazten, hemen dagoen Mikel Mansorekin hasi nintzen poemak elkar banatzen, eta egiten genuena da batak besteari erronkak bota, gai honi buruz egingo dugu, kolore bati buruz, ez dakit, bion artean muntatu gonen horrelako entente bat, eta gero 3 pertsonara zabaldu zen, Carlosekin, Carlos ere hemen dago gaur, eta 3 artean asko elkarbanatzen genituen poesiak, eta animatzen genuen bata bestea, hau argitaratuko duzu, hau egingo duzu, hau bestea, eta haiek hartu zuten autoekoizpenaren bidea, atera zuten liburu bat, eta nik erabaki nuen hastea horrela lehiaketetara gauzak bidaltzen. Eta bidali ditut, azkeneko Blas de Oteroetara, bidali ditut azkeneko Irun hiriara, baita ere, azkeneko Xagerlete ondela urte bien izena. Orduan, bai, ez nuke esango egiten dudala oso sistematikoki, baina bai uste dudala, niretzako hasi berrian naizen heinean, aukera dagoela, askotan sari horiek aukera ematen dutelako baita ere liburu argitaratzeko, eta hemen gaude. Hasi berria den poeta batentzat, edozein generotako idazle batentzat, zein da, zuk esan duzun moduan, zein da lehenengo pausoa edo ze ate joko duzu lehenago, sariena edo argitaletxeena? Ostia, galdera ona. Segun zertan zabiltzen lanean. Nik uste dut, orokorrean idazletzan, segun ze prosa mota idazten den, errezagoa dela argitaletxe bati aurkeztea. Uste dute gazte eta ume literaturan, uste dute novelagintza, generoko novelagintzan eta bar, gauzak eskaini alzaizkiola oso konkretuak argitaletxe bati, eta argitaletxe batek hobetu ulertzen dituena gero marketizatzeko momentuan. Baina poesia nahiko volublea den heinean, niri otu zitzaidan niretzako gutxienez bideon bat, baita ere, egiten dudan poesia delako oso burukoia, eta zentzun horretan uste nuen agian lehenago apreziatuko zuela epaimai batek, argitaletxe batek baino, argitaletxeko pertsona batek beti apreziatuko du poesia eta beti ulertuko du zer den poesia eta jakingo du ona edo txarra den, baina agian hori aurrera ateratzeko zailtasun gehiago izango ditu batez ere hasi berria denean egilea. Saiatu zara noizbait argitaletxe batean zure lana aurkezten, eta horrela izan bada, desberdintasuna daude hori lantzeko garaian, esan nahi dute momentu honetan, aurkezten ari gara, banda, eta sari batetik pasa da, eta ondoren argitaletxe batek hartu du, eta lanketa hori argitaletxeak egin du zurekin batera, baina saiatu izan zara noizbait beste modu horretara egiten, eta zein izango litzateke idazteko ere duzun prozesua. Desberdina da, hau da, sari batzuetara horrela idatziko dut, edo hau da kontuan hartuko dutena, eta argitaletxean besterako modua daude? Claro, nire kontua da, ni ez natorrela idazletzatik, nik gaztaro osoa eman dute taldeetan jotzen. Musika, asotzen, hemen dagoen mundu guztiak uste dute ezagutzen duela, asotzekin bai gerturatu ginela askotan disketxetara eta beti jaso genuen ezetza. Gainera, nahiko ezetz garratzak, nahiko egoera itxusiak, gauza, gazte batentzako batzutan bat ere lagungarriak ez diren egoerak, eta uste dut horren ondorioz agian, eta idazten beranduago hasi naizenez, eta azken finean lehiaketetara gauzak bidaltzen hasi nintzenean, 26-27 urte bueltan dituelako ja, nire uste izan zen agian hobezela, agian disketxekin izan dako esperientzia horretan oinarrituta, hobezela
lehiaketetara bideratzea. Egia da, argitaletxe batentzako berezik ez dut ezer idatzi inoiz, orduan prozesua ez nuke jakingo nola den, baina normalean nire idazkera prozesua da suelta. Bueno, lehen hitz egiten egon garena, ezta? Osea, niretzako da poemak lantzea, ideiak lantzea, eta zenbat eta egun gehiagotan idatzi eta zenbat eta gehiago idatzi egun bakoitzean, hobe. Orduan, zentzun horretan, heltzen dira, adi egoten naiz normalean, agendan apuntatzen ditut noiz diren deialdien epemugak, eta apuntatzen ditut, eta heltzen ari denean, aste bete lehenago edo horrela, hartzen ditute ordura arte idatzetako poemen zama guztia, aukeratzen ditut gutxi batzuk, eta hori dena, bidaltzen dut. Lehen komentatu duzu eta interesgarria iruditu zait, egunero saiatzen zarela zerbait idazten. Noiz egiten dizu klik horrek eta esaten duzu, ostras, hau bidaliko dut, momentu honetan lehiaketa batera. Galdera ona. Normalean idazten dudana, egunero idazten dudana, normalean egunerokoaren arloan jarriko nuke poesian baino gehiago, baina ez da hainbeste klika, niretzako klika da poema bakoitzarekin. Hau iratik irakatsi zidan bere momentuan, ez da? Berak esan zidanean, poema bat idazteko eman dezakete hilabete. Hasten dut edo ideia daukat eta gero garatzen noa gutxika poema amaitu arte. Eta nik konturatu nintzen, nik baitaren momentu bat daukat, non poemak egiten duen klik, baina normalen izaten da poema bakanak. Hasten naiz idazten ditu gutxi batzuk, eta momentu bat heltzen da, non ideiak nasita, non gauza batzuk landuta heltzen naizen puntu batera, non eroso sentitzen ditzen, eta esaten dut, ideia hau garatzeko modukoa da, garatuko dut goitik bera, eta ea zer gauza ateratzen zaidan, ja guztiz implikatuta, orduan klika sortzen da apur bat lehenago, eta gero amaitukeran utzi behar zaio egun pare bat egoten, berriro irakurri eta erabaki bidaltzeko modukoa den. Musika agertzen da liburu honetan, aipatu duzu ere hasierako sarreratxo horretan musika, eta orain pasako diote hitza iratiri, egituraz eta mezuaz ere hitz egin dezazuen. Lasai asko, ni hemen ez nago. Zure parte hartzea espero dugu. Lehenik eta mila esker Reini eta Jokini, eta onbidapenagatik. Jokinen oso fana naiz eta ilusio handi egin zidan. Eta, orain egingo dugun gauzanetarako egin dut poemen selekzio bat eta inposatu diot Jokini, zeik gabe, jakin ezazuen. Eta, horren inguruan edo planteatu ditut galdera batzuk. Dena den, publikotik edo galderarik baduzu ere, eten edo esan isiltzeko eta galdetuzu. Eta, azteko galdetu nahi nizun egituaren inguruan. Irakurtzen den bilenean, aurkibide ere irakurri nuen. Eta ikusi nuen, aurkibidean oso argi geratzen dela, zein den, nolabait, liburuaren zatiketa, edo zintzuk diren atal horiek. Badago goiza, eguerdia, arratsa, iluntza eta gaua. Eta gero, hori ez da ageri liburuan. Ageri da atal bakoitza, baude bost atal hauek, eta atal bakoitzak irekitzen du poema ezberdin batek. Eta poema horretan bai dago, eguneko momentu horren edo aipamena edo ulertzen da hori dagoela, baina ez da hain zuzenean ageri orduan. Galdetu nahi nizun, hasteko horren inguruan. Bi galdera, lehenik eta behin, liburua sortzerako orduan nola planteatzen duzun egitura hori, zer den lehenengoa poema edo egitura, eta bestetik, zergatik agertzen den banaketa modu ia ezkutu honetan, ez? Zer lortzen den edo zer ikusten dut batzutan isiltasunak ere egitzen duela esan nahia. Eta honetan ere agian, edo nik ulertu da moduan egon daitekela horretako zerbait. Orduan, ea zer gehitzen duen titulua zuzenan ez jartze horrek. Zentzu dauka bai, niretzako lehenengoa beti da poema. Poema da sormenaren unitatea, eta gero poematik hasita, nik egia poemak idazten ditudanean nahiko jarraian, edo garaiak ditudanean non poema asko idazteko aukera daukadan, bai nabaritzen dudala hildoak sortzen direla. Eta esaten dut, gaur ez dakizu humoretan nago eta hildo honetatik joango naiz. Orduan, hau poema idatzi nuen eta hildo hau nahi dut gehiago jorratu. Eta jartzen naiz, eta hildoetan nabaritu dezaket nola dauden banatuta poemak. Ikus dezaket gutxi gora bera, aurrean ditudanean, gaika nola antolatuko nituzkeen. Eta behin
poema karga bat dagoenean, behin aukeratu da dauzkadanean, eta behin gaika banatuta dauzkadanean, orduan sortu zitzaidan egituraren ideia. Osa, egituraren ideia da, ia sormen original bat baita ere, poemen gainean egindakoa. Eta horrotu zitzaidan, hauek interludio guzti hauek dauzkate zitak. Eta hortu zitzaidan zela horako era, apur bat eroso, agian apur bat erraza, bidea emateko, baina baita ere niri gustatzen zaizkidan idazleek dituzten ideia zehatzak trasladatzeko. Eta horregatik izan zen, uste dute, egia da, egunean zehar antolatuta dagoela, egin nuelako hori aurkezpenak, patrozinadoren ahotsetik izango balitz bezala, gure babesleen mezu bat. Hau, babesleen mezuaren ideia, otu zitzaidan Anders Nielsen irakurtzen, ez dakit ezagutzen baduzue, hau da estatu batuar komikilari bat, baina komikigintza bat oso berezia eta nahiko poesietik gertu dagoena. Eta berari ikusi nion, tira komiko batzuetan horrelako antzeko ideia bat, momentu baten Halliburton aipatzen, markak aipatzen, ez dakit zer, horrelako joko hori. Eta otu zitzaidan, markarik aipatu gabe, idazleak aipatu nitzakela, eta eman nekiokela egunean zehar egindako programaketa baten lotura. ¿Qué te parece? Pues eso. Orain eskatu nahi dizut poema bat irakurtzeko. Lehenengo poema irakurtzeko, Beltxarga kanta. Has gaitezen behar bezala. Alboratu eginen naiz, txinaurrien eresia ez oztopatzeko. Bide emateko eguzki inar erradiaktiboei. Barruan entzun dadin, kanpoko iskanbila. Erditik tolestuko naiz, arbasoei burugaineko korozimela. Eta ondorengo belaunaldiei sudurzulo iletsuak erakusteko, gaizki interpretatu daitekeen belaunikatze batean. Angelu ezinezkoa egingo dut, herriaren ingerada marrazteko gizakiz beteriko mapan. Hau guztia eta gehiago ulertu beharra dut, munduarentzako beltxarga kanta bat asmatzeko. Hau irakurtzeko eskatu dizut, uste dudalako edo iruditu zaidarako badagoela liburuan trantsizio bat hasierako beltxarga kanta honetatik gero ia kontzertu bateraino ia, ezta? Eta nik uste dut hau ez dela normalean poesian hainbeste ikusten. Ze nik behintzat edo uste dut orokorrean lotzen dugula asko intimotasun batekin, baina hemen badago oso zen hitz egiten duen ahots bat, nik uste dut, ez? Badago mikrofono bat, gero ikusiko dugu. Eta, honen harira galdetu nahi dizut, ea nola ulertzen duzun zentzuretan poesia, ez? Ea intimotasun horretatik edo publikotasun horretatik hurbilago. Ostra, dimentsio biak lantzen ditut. Egia da, puntu bateraino taldetan egonda eta eszenatokietan egonda bizitzan zehar, badu dela publikotasunerako gogori eta jendeari gauza komunikatzeko. Izatez ez da bakarrik beltxarga kanta, esango nuke, atal guzti honek mezu hori daukala, ez da kanporantzako mezu bat. Baina, arlo intimista baita ere lantzen dut, baina ez dut uste, intimista bai, baina pribatua ez. Ze poetaren lanaz, hau ulertzen duzuzuk baita ere, gure pribatutasuna saltzen da nolabait, edo nolabait odoltu egiten da gure bizitza pribatuarekin poesia, baina poesia publikoa da. Eta guk azaltzen dugunarekin eta gure barne prozesuarekin baita ere ulertarazi nahi diogun norbaiti ezer. Orduan, intimotasuna bai, baina beti esango nuke kanporantzako begiradarekin. Eta orain, hau geroago galdetu behar dizun, baina esan duzu publikoa dela, intimoa dela, baina ez pribatua, ez? Eta honen inguruan, ere galdetu nahi dizut fikzioaren paperaz poesian, ez? Edo, ze ikusi dut badaukala ironia asko, sarkasmo asko puntu batzuetan, eta orduan gogoratu nintzen ezakit horituko zaren, baina kontatu zen igun, ze Jokinek eta nik ezagutu genuen elkar literatura tailer batean.
Eta behin kontatu zigun trola oso handi bat, eta, bueno, askotan ez, baina behin hitz egin zigun armairu baten inguruan, zakit zure etxeko edo zure... Bueno, metafora bat asmatu nuen, bageneukan kide bat, Miguel, idazten duen horrelako estilo oso barroko baten, nolabait azaltzearen, eta orduan Miguelen estiloa, bueno, ikusi genuen baita ere garatzen, apur bat bere puntu oso soberbio batetatik eta oso nerabe batetik garatzen heldu baten idazkerarantza. Eta momentu baten metafora bat asmatu nuen eta autu zitzaidan metafora hitz egiten hastea eta metaforaren amaieran esan nuen, baina gezurra da. Bale, osea, ez da egia. Bai, fikzioak badu paperik, nik ulertzen dute gainera poeta pile batek lantzen du edo autofikzioa edo zuzenean fikzioak poesian idatzita. Orduan, bai, nik ez dakite Margaret Atwooden The Door irakurrien ez dela asko, eta hor lantzen ditu gauza pertsonalak eta gero gauza guztiz asmatuak, eta berak esaten du askatasunez. Orduan, egia da, batzutan poesiari begiratzen zaiola horrela, begi horrekin ez da, eta esaten da, ez da suposatzen hau dela barruak usteko, zertan zabiltzate, ez dakit gauzak asmatzen, baina, bueno, literatura da, azken finean. Eta hor gauzak asmatzeko, nik musika egiten dudanen ez da ere ez ditut bakarrik nire ikuspuntutik gauzak lantzen. Batzutan beste norbaiten ikuspuntu hartu behar duzu, edo hortik landu, gauza zehatz batzuk edo sentimendu zehatz batzuk ikustarazteko. Baina hala ere hori da poesiarekin askotan lotzen duguna, ez da? Badirudi novelan adibidez dagoela lekua fikzio horretarako, baina poesian kostatzen zaigu edo poetak badirudi egia esaten duela, ez beti? Egia esaten duzu? Nik oso lotura handia sentitzen dute Arestirekin, eta Gabriel Aristik bai lantzen zuela egiaren gaia asko. Orduan bai, interesatzen zait egia, baina interesatzen zait gehiago egiaren zirrikituetan sartzen diren gauzak. Eta zentzu horretan, bai, egia izan behar da, edo egirantzako joera bat izan behar du poesiak, bai, baina egirantzako joera horretan kabitzen dira espresio forma desberdinak, nire ustez. Uste dut horretan ados gaudela. Bai. Eta bidean, esan, edo sortu ditzakezu, gezurrak diren metaforak. Bueno, berriro ere kontzertu horretara joz, eskatu nahi dizut irakurtzeko Banda bi. Banda bi. Ate postan diraut, errari barnetik kanpora, inguruko orok dirudi fikzio huts, eta soilik fidatzen naiz, Markonen sendotasunaz. Ari heltzen diot, atzaparlako eskuz, tiraturik testigantzarako txanda helduko zaidala, soilik totelka esateko hitzok jendetari. Arratsaldeon. Genekien hartaz fidatu hoi ginen, baina ez genekien ezer. Ez genekienik ere. Bildotxaren begia okerra bada, hala dira gure begiradak ere. Zohar dizela eguna, ez genion soaz ere duintasunik eman zetorren otsoari, eta orain zer. Ona duzuen nire erantzuna, herritarrok, orain gaur da, eta ez bihar. Mila esker. Poesian, eta edozein testutan ere, badago ahots bat, ez? Baina badago beti entzuten dagoen norbait. Eta nik uste dut, liburu honetan badagoela honen inguruko kontzientzia handi bat. Beltzarga kanta ere munduarentzat da, ez da zuretzat. Eta hori nik azpimarratuta ikusi dut, entzuten dagoenaren agentzia edo behintzat norbait entzuten dagoenaren kontzientzia bat. Eta horrek, eramaten dago pixka bat, irakurlearen ideiara, ez? Edo, galdetu nahi dizutean, nola planteatzen duzunzuk irakurlearekiko harreman hori? Atera kontu orain arte lehiaketetara bidaltzen nibilen ezela gauzak, orduan irakurlean niretzako epaimaia da. Ez, serio, egia da, batez ere horrelako bokazio publikoa daukaten poemetan baita ere saiatzen ari naizela horrelako kantu bat sortzen. Osea, nik
ez dakit, Euskaldunen gauza berezia den, baina egia da, Asia hala egon direla horrelako marka kultural pila bat. Osa, badaude hainbat eta hainbat gauza, bizitzan zehar bizi izan ditugunak oso legendarioak, sormenari dagokienez, ezta? Osa, gure bizitzan zehar gertatu diren hainbat hito literario daude, ez bakarrik literario kulturak zentzu guztitan. Barne hartuz, Fermin Muguruzaren Big Beñat, korrikarako, ezta? Eta orduan, bai ulertzen dute baita ere, gehituko nioke gaztetan punk musika asko entzun dudala, eta punk musikak beti daukala mezua, eta mezuak beti daukala gogoa entzulearen atentzioa hartzeko, ez bakarrik atentzioa, baizik eta baita ere iritzia aldarazteko nolabait. Eta nik egia da, hemen ez daukadala ideologia asko, baina bai gogoa dudala, nire ikuspuntutik dakusadan gauzak, mikrofono batetik esateko. Eta zentzun horretan, asmatu dut fikziozko mikrofono bat, eta fikziozko jendetza bat, eta esan egin diet. Nik nire buruan ikusten dudan, Bilboko jendetza hori. Eta idazterako orduan, adibidez, hartzen dituzu kontuan hemen dauden pertsona guztiak, edo hori gero datorren zerbait da? Txertatuta dago idazte prozesuan? Bai eta ez. Egiarantzako joerara bueltatu nahi dut. Egiarantzako joeran badago konfesio puntu bat. Eta konfesio puntu horretan badago maite dituzun pertsona guztiekiko kontzesioak baita ere, ezta? Ematen ari zara egia da, beraik dakitela inork baino hobeto ze gauza pasatzen dituzun, baina batzutan nola gauza horiek prozesatu eta nola gauza horiek sormen bihurtzen dituzun, igual haiei, ez dakit, ez zaie hain gertukoa, eta aukera dago batzutan, hori, egiarantzako joera horretan, onartzeko puntu baten, klik hori heltzen den puntu horretan, baita ere onartzea, hau edozeinek irakur dezake, ados. Osa, hau irakurriko balu nire anaiak, edo irakurriko balu nire amak, edo irakurriko balu hemen dauden edozein lagunek ulertuko lukete, helduko litzaieke. Ematen dizu nola baiteko zini gertatzen zait, ez dakit lotxa den, baina pertsona jakin batzuek, batez ere nire familiakoek, irakurtzeko, ematen dizu, edo normalean, liburu formatuan ez bada, erakusten diozu ondokoi, nola bizi duzu hori? Normalean elkarbanatzen ditut poema guztiak Miklekin, hori bai. Tailerrean baita ere asko irakurtzen ditut, hemen tailerreko jente asko dago baita ere. Eta bai, ez dut normalean beldurra ezaten gauzak elkarbanatzeko, ze egia da, ez dakit detaileak ibiltzen egongo, detaileak ematen ibiliko banitz pribatutasun horri buruz, egia da, igual momenturen baten sortzen direla horrelako barrera psikologikoak eta ez dizutenak usten hortik aratago joaten, baina hori baita ere uste dut adinarekin garatzeko sistema bat dela, ezta? Biluzteko gaitasuna baita ere, edo biluzteko, ez gaitasuna, baina habilidadea garatu egiten da baita ere. Eta deskubritzen dira puntu edo gauza berriak zintzuk deskubritu daitezkeen pribatutasun horretatik, pribatutasunetik intimitatera da zenak, ezta? Lehenengo atal honetan, esan dut ez nik ahots asko ikusten dut, eta bigarren atalera pasaz, iruditzen zait begiradarekin, zer ikusi asko duela. Eta orduan irakurri baldin ezakezu 22. horriko uda txikia. Edu. Asunez elikatu naiz. Irentsi ditut osto zerradunak. Gozatu dut, mingaina alderantztu eta samako puslak miazkatzeaz. Orraztu dut errekako ura hortzekin, antzinako egarri bat kendu nahian. Azkatu dut urkien azaldiguna, betirako orbanak utziz. Barrez lehertu naiz, mamorroak ondoratzeko jokutriekin. Izerditu naiz, ura txikian, ezagutu gabe, neguak gordeta zidala, ukondokada bat saietxetan. Niretzat agian oso hiritarra naizelako, natura ez da zuzenean begiratzen duan zerbait, ez? Niretzat badu exotikotasun kutsu bat, ia.
Eta duela gutxi, usuek eta biok irakurri genuen Marlene Haushoferren La Pared, eta biok ikusten genuen oro gertatzen zena bitxikeriaz, ez? Natura oso zentroan dago, eta ikusten genuen harriduraz kanpotik, eta, bueno, esperientzia horretatik oso urrun ikusi dut behintzat hemen dagoen agotza. Uste dut, natura ez dela kanpoko zerbait, baizik eta ia barruko zerbait, edo gorputzarekin oso lotuta dagoen zerbait. Asunez elikatzen zara, ibai horrazten duzu hortzekin, orduan nola da, naturarekiko lotura hori ez bakarrik orokorrean, baizik eta sormen prozesuarekin lotuta. Esango nuke, niretzako natura eta hiriaren arteko dikotomia hori ez dagoela, zuk diozun bezala, ez dagoela hainbeste kanpoan, baizik eta barnean, egia da, agian hiriarekin lotuta dauden irudiak publikotasunarekin lotuago daudela, eta naturarekin lotuta daudenek intimotasunarekin gehiago, hori barnetik ateratzen den ahots bat izan daitekeela agian. Eta esango nuke, niretzako natura oso goza, nire izaerarekiko lotura handia sentitzen dute naturarekin. Nire ama bakiokoa da, eta bakio igaro ditugu hainbat eta hainbatu da, umetan, eta erreka geneukan arbola ondoan. Izatez, hemen dauden elementu guztiak, bakioko etxetik 1 metrora dauden gauzak dira, asunak, zeintzuekin hainbatetan estendu nauten urkiak baita ere, eta urkietan egin ditugun markak dauden errekabiak estepon eta bestea mendite datorrena ez dakit izena. Baina, elementu guzti horiek dira, iaia etxeko balkoitik ikusteko modukoak, ezta? Eta niretzako oso naturalek izan direna, eta hartu nituen apur bat, umetasun hori berreskuratzeko. Niretzako zen apur bat ume basatiaren kantu bat egitea bezala. Eta nire barnean dagoen ume basati hori naturazaleagoa da, irizalea baino. Eta ume horrek publiko berdinari abesten dio? Ez. Ume horrek abesten dio apur bat bere burua ulertzeko, eta abesten du orokorrean, abesten du ozen, eta berdin zaio non, eta berdin zaio norentzuten dagoen. Eta agian heldu hiritarrak argiago dauka, nori hitz egiten ari zaion, edo zergatik hitz egiten ari den. Eta oso barruan begiratu behar izan duzu ume horren ahots hori aurkitzeko? Esango nuke ez. Oraindik maiz aukerak izaten ditut, eta oso naturazale naiz, mendizale naiz, eta puntu bateraino nahiko kontaktuan nago. Egia da, beste dozein bezala baitere, iraganeko gauza asko klotxa ematen digatelako, eta gauean, ohean nagoenean, goiekin gogoratzen naizelako. Baina, ume hori, agian ume horrekin errekonziliazio bat egon da nola gaitekoa, prozesu honetan. Gertutze bat. Badaude asko gustatu zaizkian bi poemak, etxe bati aipamen labur bat, eta ate guztiak, bila aurrengo atalekoak, orduan ez dakit, irakurtzen badituzu, ez dakit jarraian edo... Etxe bati aipamen labur bat? Bale. Ados. Etxe bati aipamen labur bat. Hormak dauzka. Horma zuri garaiak dauzka. Zeintzuen aurka, ez den inoiz garezurrik zanpatu. Sukaldeko zoruko baldosetako batzuk pitzatuta daude. Kolore urdinak, egun hobeak ezagutu ditu. Aulkito lesgarriak badira. Baita radiadoreak, eta gatza, eta sardeskak ere. Kableak ditu biztan, eta aldamioak zintzilik, bere bular eta sabeletik eta oinetaraino. Jendea bizi da etxe honetan, beti egonda inor bere barneak berotzen, izan mehatzariak, ala politikarien semeak, katuak mauka gauez, ala monopoliko gizona. Paretek basati diote, baina nik bildotxaren begiak baino ez ditut ikusten ispiluari so egitean. Etxea,
itxusia eta pizzatua da kanpoaldean, baina orbanak beste nonbait ditu. Eta bestea, jarraian. Ate guztiak... Etxe honetan daude munduko ate guztiak, behin eta berriz, danbak azarratzen. Ate horiek gordetzen dituzte leiho guztiak, denak zabalik, pertsianak oker, zeintzuetatik sartzen den, haize korronteen osotasuna, boladak, gezien antzera, gurutzatzen korridoretan. Arrotzen dituztela, hauts maluta guztiak, oksigenoa pozoituz, hegaztoa zenak, pausatzeko balioko dien gertueneko purtzileriaren bila, frenetikoki. Sinfonia erdoidu honetaz, elikatzen naiz. Koilarak hortzak apurtzen dizkit. Atal honetan, etxeari eta norberaren espazioari erreferentzia horietan, nik ikusi dut, ez dakit zintzotasun handia edo da agian zintzoen ikusi dudan edo hurbilen agian sentitu dudan atala. Eta badago ere asko gustatzen zaidan beste poema bat, Betiereko epaia, eta esaten du, joan zaitezen itxaroten nire espazioa berreskuratzeko oxigenoa guzti hau behar dut niretzako, ez? Etxearen inguruan, orduan, galdetu nahi dizut, zer da etxea zuretzat eta nola eraikitzen da etxe bat? Arazo bat daukat, zeren hemen landu nuen etxearen kontzeptua eta orain idazten ari naizen poemetan lantzen ari zen etxearen kontzeptua desberdinak dira eta egia da apur bat nahasita daudela. Baina batez ere hemen elkartuta dauden poemek badaukate etxearekiko ikuspegi bat zuzenean lotuta dagoena pandemiako lehenengo itxialdiarekin. Eta biok bizigarreneko etxea oso txikia da, 50 metro bueltan ditu, eta pandemia garaian genbilen bata bestearen oinak zapaltzen, ia. Pasillotik gurutzatzen, alde batetik bestera, ezin egon, ez dakit kirola egiteko hori baitere jendeari sartu zitzaionen, gelan sartzen ginen kirola egiteko batekin, kontu bat oso, eta uste dut klaustrofobia zentzu horretatik, eta batez ere lehiora atera eta lehioko bizitza hori egitetik badaudela hainbat ikuspegi, badaude poema batzuk baita ere proletarioen etxea, mila begeiko piztia, etxe hau milioi bat etxe dira, mila begeiko piztia bat arrausika, niretzako etxea zen gauza partikular eta egia da klaustrofobia horren barruan sartuta nengoela, baina baita ere etxea ulertzen nuen, bapatean, banekienean beste mundu guztia baita ere etxean sartuta zegoela imaginatzen dituen etxeetan. Imaginatzen nuen, nola izango, nola aldatu da jendearen bizitza, nola daude haien etxeetan aguantatzen dute elkar. Eta, zalantza horretatik baita ere, ekiparatu nahi nuen gure etxea besteenekin. Baina bai, momentu, puntu horretan etxea da, gordelekua, baina baita ere, leku hori non desesperazioak jaten zaituen batzutan eta gogo zehatz batzuk dauden bakarrik egoteko edo ateratzeko, ezta? Eta orain, idazten ari zaren poema horietan, zer da etxea? Ni naiz. Ez dakit, beste ikuspuntu batetik lantzen ari naiz. Aurten nudan Etxitxe hil zitzaigun, Bakion, Etxitxe Juan, eta bere oroimenean, hasi nintzen, egotu zitzaidan momentu baten esaldi bat, iruditzen zitzaidan nahiko hemen gainera dedikatorian jarri dudana, eskaintzan. Etxean horbera da eta maite ditugunak barneko maizterrak. Eta ideia hori nahiko potente iruditu zitzaidan eta ibili naiz 3 edo 4 poematan hori lantzen baita ere ikusteko daudenak, etorkizunean. Baina bai, iruditzen zait baita ere, etxearen ikuspegi hau igual apur bat agortu dudala, eta baita ere isladatzen duela momentu oso zehatz bat,
eta etxearen kontzeptua baita ere baduela lantzeko urteetan zehar beste gauza, beste hainbat gauza. Bere momentuan arestik egin zuen eta ez dago agortuta, ez da. Nire amaren etxea. Gustatu zait, bereziki esan duzun, orain bertan esan duzun gauza bat, eta da, poema bat egiten duzunean, idazten duzunean, prozesu horretan, agian esan nahi batzuk dituzu buruan, gero idazten bukatzen duzunean beste batzuk dira, eta galdetu nahi nizun, agian orokorra da, baina hain justu poema honekin esan duzu, poema batek hartzen du denboran zehar beste dimentsio bat edo batzuk? Bai, norberarentzako gutxienez, bai. Ez dakit ez dudalako nire lehenengo libura da, eta bandala aste bi argitaratu zen, orduan ez dakit irakurlearentzako nola aldatuko den momentu batetik bestera, baina bai, niretzako bai. Niretzako gertatzen zaidana da, poemekin askotan edo momentu bat heltzen da non nazka hartzen diodan poema bati nire, poema hori idatzi nueneko ikuspuntua, idatzi nueneko tokia ez dudalako nahi nigan, eta hartzen dut distantzia horrela, hau ez naiz ni ja. Edo bestela hartzen dut itzelezko sama. Batzutan ikusten dut, iraganeko kezka batzuk nola esladatu nituen, eta zen dut, ostia, zer zen eukan buruan momentu horretan. Eta bai hartzen dutela batzutan sama espezifiko bat, edo alrebez, igual gauza zamatsua zen edo gauza zamatsu bat ateratzeko idatzia, eta momentu baten laguntzen zaitu baita ere gauzak perspektibarekin begiratzen. Baina bai aldatzen dira, mutatzen dira. Eta hau kantak idazten daramazkit 15 urte. Kantekin pila bat gertatu zait. Kantak egia da opor bat errezago sartzen direla, ezta? Oso asko kokatzen direla igual atera zireneko garai zehatzean, baina bai poemak baduela beste kualitate bat eta beste konsumitzeko era bat, eta orduan garatu daitekela baita ere irakurlearekin. Uxuk esan duen honekin lotuta, zu ere bazara zure irakurlea, ez? Eta niri gertatzen zaio gauza bat, eta uste nuen niri bakarrik gertatzen zitzaidala, baina ez dugunean Twitterren irakurri nuen beste neska bat ere gertatzen zaiola, orduan, zuri ere gertatzen zaizu. Batzuetan zerbait idazten duzu eta ez daukazu oso argi zer esan nahi duzun, ez? Edo bai, baina esan nahi hori pixkat ez dago guztiz definituta. Eta gero poemak berak esaten ditzu nola baitz, oso mistikoa ez gustatzen. Baina badauka puntu hori, ez? Batzutan poemak idaztean badago zure parte bat, ez dakit inkontzienteagoa dena edo, gauzak zuk berak baino asko argiago dituena. Hori ere gertatzen zaizu? Bai. Hau argiago gertatu zitzaidan, nik Twitterren ez, baina gertatu zitzaidan irakurri nuenean Charles Simic da, poeta serbiar estatu batuar bat, ingelesez idazten du, eta Simicek badaitu poema batzuk, esango nuke, ja sartzarokoak, non, berak lan esan zen bere garaian estatu batuetako poet laureate. Dela, kongresuko liburutegia kontratatzen duen poeta bat, urtebete osoa igarotzeko poemak idazten herrialdiari buruz. Eta orduan, badauka horrelako kostumbrismo bat, eta badu asko baita ere azaltzeaz poesia zer den. Eta momentu poema baten azaltzen du, badago puntu bat idazten zaudenean, non idazten hasten zaren, eta ideiak argiak diren, eta derrepente arrakala bat sortzen den existentziaren egunean, eta utzi behar dituzu gauzak sartzen, ulertzen ez dituzunak, jarri behar dituzu poeman, eta gero saiatu behar zara ulertzen. Kontaktua, inkontzientearen puntu horren kontaktua niretzako da poesia egiten duena gainera. Poesia egin daiteke lanarekin, baina egon behar da baita ere mistizismo puntu bat nire ustez. Prosak eskatzen ez duena agian hainbeste, niretzako poesian asko eskertzen dut, irakurle bezala gutxienez, ikusten dudanean poetak kontaktuan dagoela bere mundu inkontziente horrekin, ezta? Bera baino azkarragoa den bere buruarekin, hemen atzean daukaguna. Eta aldi berean, esan duzu lanarekin oso lotuta dagoela idaztea, ez? Zer nire ezait batera gustatzen genioaren ideia hori, ez? Zut poemetan... Ez gustatzen genio batelako. Ja, seguro baiet. Joki, a ber, zentratu. Orduan nola ikusten duzu hori, ez? Lanarekin lotuta, geniotasun horrekin lotuta, biak dira posible? Biak dira posible, bai, baina nik uste dut sormena orokorrean lanarekin lotuta dagoela beti. Niretzako sormenak behar du, eta ez du zertan izan behar eguneroko lan bat, egia da. Baina lana bai, lanaren kontzientzia izan behar da sormena egiten denean, eta sormena ez da azten
inspirazioaren kontu hau niri agortu zitzaidan ondala denbora asko. Denbora asko, bai. Niretzako errezagoa da, errezagoa zen bere garaian gitarra hartu eta landu gauza pila bat gorde entzun berriz, eta horretatik gauzak garatu, eta poemarekin niretzako antzekoa da. Egunean, poema idatziko badut, nahi dut denbora libre izan gutxienez, ordu erdi edo ordu bete, esertzeko, lasai eta kontzentratzeko soilik horretan, eta lanaren kontzientzia izateko baita ere. Niretzako idazletza, zentzun horretan, gainera oso eskertxarrekoa da. Lan asko egin behar da oso produktu gutxi ateratzeko. Laugarren atal honekin bukatzeko eta etxearen ideia honetara bueltatuz, galdetu nahi dizut, ea idazte prozesuak ematen dizu nolabait etxe hori sortzeko edo etxe hori eraikitzeko aukera edo ez duen zer ikusirik. Niretzako idaztea da gehiago lasaitasun moral batekin zentzua dauka. Langiletzaren arlo horrek badu beste albo hori da norberarekiko eraso hori nahikoa lan egiten ez duzunean. Orduan, ez dakit, esango nuke, pisu morala kentzeko era bat dela. Niretzako idazten dudan egunean, poema bakarra bat bada ere, 15 minutu lortzen badut eta poema bat idazten badut, eta gero beste gauza bat egitera banoa, egun amaitzen dut askoz ere lasaiago. Niretzako da zama kentzeko era bat. Orduan, idaztea, gogoratzen ustut, Samantha Schweblin zela, esaten zuena, beraitzat idaztea ez dela prozesu erresa edo disfrutatzen duen zerbait, baizik eta borroka bat, ez? Noren inguruan esan dut? Ustut zela Samantha Schweblin, ez da, bai? Samantha nor? Samantha Schweblin, argentiniara uste? Ez zaiola gustatzen idaztea. Ez, eta genia bat da. Baina egin behar du. Genia ez da, genietan ez dugulako sinesten, baina oso osuna da, eta berak esaten du beraitzat borroka bat dela ia, ez? Ez dela gustatzen zaiola, baina ez dela atsegina. Sentsazio hori ez dela atsegina. Hitz egin genuen bere momentuan baita ere Clarice Lispectorren inguruan, asko tailerrean landu genuen Clarice Lispector, eta Clarice Lispectorren ikuspegia berbera zen. Ni naiz emakumea, emaztea, eta gero idazten dut. Bai, ez dakit, niretzako nik gogotxu idazten dut. Gustatzen zait, badaude botoi batzuk badakidanak sakatzen baditute ordena egokian, pozik edo gutxienez osotasun bat zentutuko duela nolabait, asetasun bat. Nik daukat galdera bat. Zama aipatu duzu, idazterakoan zama bat kentzen duzula, ez? Galdetu nahi nizuen, ze biak poetak zaretela, idazten den guztiak baliagarria izan behar du, esan nahi dut, funtzionaltasun bat izan behar du, edo izan daiteke aurreko pauso bat beste zerbait sortzeko, edo idazten duzuen bakoitzean, pentsatzen duzu, honek funtzionatu behar du, baliagarria izan behar du modu batean. Niretzako ez. Niretzako ez da. Pisu handiak entzen dit pentsatzeak, idazten dudanak ez duela inora joan behar, edo ez daukala inolako, ez duela inorek irakurri behar, ez dela izan behar. Ez dago derrigorrezko helbururik, ez. Niretzako askotan, eta lehen deskribatzen egon garen bezala, baita niretzako sormen prozesua poesiarekin hasten naizena, edo poesia sesio bat da, lehenengo baita ere gauza zabarrak ketze ditut, edo ideia txikiak, edo horrelako baina bai, da, poesia idaztera niretzako apur bat da, prozesua, trampolin batera igo eta saltoa ematea bezala, ez da, eskilarrak igotzen zoaz, eta gutxika bazoaz pausoak ematen, eta goian zaudenean ematen duzu azken saltoa, eta da, egunean idazten duzun azken poema, edo azken poema biak, ja, atzetik dakartzun sendotasun guzti hori, askatzeko aukera ematen dizutenak, baina ez denak ez du izan behar zentzurik ez. Vale. Bueno, pasatu nahi dut azkenengo parte, liburuaren azkenengo partera. WhatsAppeko audio batean esan zenidan atalau dela miscelanea. Bai, apur bat, bai. Nik esan nahi dizut ez nagoela ados. Vale. Orduan, nik oso lotuta ikusi dut behintzat, nola saltzen dudan, ikusi dut poema batzuk behintzat ies egiten diguten gauza horien inguruan, ez? Edo gabeziaren inguruko diskurtso bat. Eta honen inguruan, agian irakurri baldin badezakezu heriotza bost,
Hemen eteten da, elkarrekin pasatako aldien zerrenda. Hemen hasten dira, tokiz kanpoko aipuak, urte hurreneko mezak, gero eta sakonago harakatu beharra, zurekin gogoratzeko. Trebeziarik gabe nabigatzen dut, zu ez zaudeneko errealitatearen bertsio hau. Urgaziari uzten diot, begiak erredi ezazkidan, araztu beharra ditut, behin betiko egia honi begiratu baino areago, soilik ikusi ahal izateko. Noizbehinka, ahaztu egiten dut hilda zaudela, eta oroitzean, hutsune bat sentitzen dut bularrezurraren azpian, eta gero ezarrez, aldi batez. Oraino betu ulertzen dut, besteen eriotzen zama, aspaldi jasaten daramatenen oinazen agia. Bizi direnen presentzia, gure bistatik aldentzen diren ahala lausotzen baita, soinean daramatelako eta aiesek direlako haren erantzule bakarrak. Baina hildakoen presentziek iraun egiten dute, begi bazterretik mugitzen sumaditzakegula, metroko ateak zaplada itxi, ala inork bizitza seguru bat aipatzen duenean. Eta beste hori dagokigu, haien apur bat ezpada ere, soinean eramatea beti. Lora zelikatu genuen itsasoa, eguzki errearen azpian, eta gero bakoitza bere aldetik joan zen. Ez dago adio aproposik, baina hau eskaini zidaten. Eta hartu egin nuen. Bueno, honen inguruko galderak planteatzeak orduan, uste dut hau da gehien kostatu zeidan galdera dela. Eta Uxurekin poema irakurtzen egon ginen, behin eta berriz. Eta berak egin zidan galdera izan zen, esan zidan horrelako zerbait, ez, claro, es que, ¿cómo se empalabra una ausencia? En palabra hitza. Bai, en palabra. Erabili zuen. Eta hau da galdera, Uxuerena da, baina nik esango dut, baina Uxuerena, jakin ezazera. Nola planteatzen da faltaren edo gabeziaren inguruko diskurtso bat? Bueno, ikusi duzue, hau deitzen dela heriotza bost, eta horren arrazoia da, ni gogoratzen dute, poesia idazten hasi nintzeneko garaian, joan nintzela igual funeral batera. Eta gogoratzen dut, momentuan, okurritu zitzaidala, honi buruz, idatzi behar dut, ez dakit, sortu zitzaizkidalako hainbat arrarotasun eta hauek deskiduatzeko gogo bat, ez da? Eta ideia horren gainean garatzen joan naiz funeraletara egon izenean edo jente ezaguna hil denean eta bosgarrenena helduta badago gainera oso falta berezi bat da, Iñigo Pérez Gerbaselena, eskainita dago liburua bere buruari baita Pauleri, gurekin Tailerra etorri zenari. Iñigo joan zitzaigun 2019an minbiziarekin, eta niretzako izan zen erabat hori prozesatzeko. Ez dakit, utxune hori, niretzako potoloena zen, Iñigok zeukala oso presentzia handia. Metro 95, Itzeleko bizkarrak, Ironmanak egiten zituen, seme-alaba bi, ez duzte 50 urte bete zituenik izenean, oso 50 piku urte. Eta niretzako, batez ere, somatzen duena zen utxunea. Batean, jakitea pertsona hau munduan ez dagoela, eta gainera harrapatu zigun bere heriotzak bidaian geundenean. Eta orduan, bueltatu nintzenen bidaiatik esan zidaten, eta jakitean, esan duen, ostia, hilabete oso bat eman dut jakin gabe, eta gero hasten zitzaidan. Hasten zitzaidan, persona bat hiltzen denean, duelo hasten duzu hiletan, ez da? Joaten zara hiletara, jenderekin zaude, konturatzen zara ze egoeran dagoen jendea, eta elkarrekin egiten duzu, baina hilabete berandu enteratzen zarenean, eta derrepente horrelako, noizbenkako utxuneak, azte pare bat igarren dituen edo 3 edo 4, eta derrepente utxuneak, ostia ez dago. Eta hori azaltzeko erabat izan zen baita ere.
Beste poema honen inguruan, esperimentua da, 57. orrialdekoa, ez daukat galderarik, baina niretzat ere oso lotuta ikusi dut beste, aipatu duzun beste gai honekin, ez? Denbora ere bada ihes egiten digun zerbait, edo ikusi dut nahi bat hori harrapatzeko edo behintzat hori zalantzan jartzeko. Ni denborarekin daukat itzelesko borroka. Ez zait bat ere gustatzen. Eta ez egia da. Niri gustatzen zait unitate bezala eguna. Niri gustatzen zait eguna ulertzea goizetik gauera. Hortik haratago planifikatzen den guztia, hortik haratago ulertu behar den guztiak trabatu egiten nau. Eta orduan, denboraren joanak batez ere konturatzen zaren, egun baten esnatu, eta konturatzen zaren aurreko eguna osorik joan dela, eta ez duzula igual nahi zenuen guztia lortu, oso ez dakit. Aserretu egiten da. Eta, egia da zientzia fikzioak asko landu duela azkeneko 10 urteetan, edo, nik azkeneko 10 urteetan asko irakurri duela zientzia fikzioa, non denboraren kontzeptua, apur bat lantzen den, ezta? Irakurri nuen Kurt Vonnegut, hemen aipatuta agertzen da gainera ziretako baten, esango dut, interludiotako baten, agura da, ez da? Bigarrena, ez da? Bigarrena. Ez, bigarrena Arestia, uste dut. Bai, bigarrena da, arrazoi ezin daukan. Eguerdi ernari eta alfer honetan, epeltasunez gure babesleen mezu bat, dena zen ederra eta ezerk ez zuen minik ematen. Vonnegutek liburu honetan lantzen duen denboraren kontzeptua asko gustatzen zidan, nola alien batek esplikatzen zion pertsonaiari denbora ez dela lerro bat, baizik eta zu jaio eta hile egiten zara denborarik gabe, beti dakizu prozesu osoa. Hasieratik ikusten duzu lerrotxo bat, non zeina amaierara zaramatzan, eta hala ere bizitza guzti hori egiten duzu. Denboraren joana errespetatzen duzu, baina denbora ulertuta bestera baten. Eta gauza horiek beti sortu didateelako kitzika bat, eta denborarekin daukadan borroka horregan erabiliko dudan argudio bat da. Ez dakit irakurri nahi duzu. Bai, irakurriko dugu, azkena. Begoñako kanpaiek 5 gutxiago eman dute, haien sabela kolpekatuz, ezkila zorroztuekin. Nire esperimentua amaitu da, eta ona emaitza. Ordu guztiak dira 60 minutu berberak, errenkada berrituz doazenak. Ordu berbera, behin eta berriz errepikatzen, konturatuko ez naizelakoan. Mozorro aldatuz, berriz igarotzen dira, burrunbaka, nire belarriaren ondotik, euria baino zarragoa den trikimailua. Zenbat urte, daramazkit bizitzak, orduak birziklatzen. Nire aldetik, dira galderak, ez dakit, besterik galdetu nahi zuen. Bai, publikotik galderaren bat egin nahi izan ez gero, uste dute mikrofonoa pasako dutela, beraz altxa eskua, eta gerturatuko da. También aceptamos preguntas en castellano si alguien prefiere. O no. Ez dakit. Ez dakit jendea parte hartzeko dagoen. Inor. Ez dirudi ez da. Ez? Bueno, esango nuke... Begira hor. Bai, ditu. Jolene, esan. Nire galdera da superorokorra, baina zuk zure poemak irakurtzen dituzunean, gogoratzen zara ze momentu edo daukazu feeling bat edo idatzi zenuen momentu horretan edo
zekit, igual ez da momentua, baina da, ez dakit, sentimendu konkretu bat. A ber, egia da, idazten duzun momentutik aurrera apur bat agortu egiten dela. Osa, sentimendu horren zatirik handiena erre egiten duzu. Osa, nola, metxa bat bezala. Baina lortzen duzu nolabait irakurtzean, berrirakurtzean, gerturatzea gutxienez egon zinen puntu horretara. Batzutan ez du merezi, batzutan igual distantziarekin nahiago duzu irakurri eta apur bat beste era baten, baina nire gustatzen zait apur bat gerturatzeaz puntu horretara eta gogo horrekin irakurtzea. Eskerrik asko. Eta, bueno, hori aprobetxatuz, nik galdera bat egingo dizut. Zure emozioaz edo sentsazioaz galdetu dizu, baina nik galdetuko dizut aurrean duzun horren sentsazioaz, irakurlearen sentsazio horretz. Eta ez dakit, azken batean irakurle bakoitzak bere irakurketa egingo du eta oso desberdina izango da agian, zuke planteatu duzun ideia horrekin konparatuta, ez? Baina gustuko duzu hori gertatzen denean, hau da, irakurlea etortzen denean eta esaten dizunean, begira, zure poema irakurrita hau sentitu dut edo niri gertatutako zerbaitekin konektatu dut eta konexio hori edo dialogo hori gustatzen zaizu? Gustatzen zait, bai, baina egia da, hasieran agian idazten hasten zarenean bai badaukazula horrelako kontzeptu bat zeure burari buruz komunikatzaile bezala, ezta? Eta komunikatzen duzun horren inguruan uste duzu oso ziur zaudela eta lehenengo aldiz beste inork irakurtzen duenean eta azaltzen dizkuzunean bere sentsazioak orduan hasten zara ulertzen hor dagoen zera itzela, ezta? Abismo hori erdibidean. Bion artean, eta hala ere, gerturaketa hori egotea, hori gustuko dut bai. Oso gustuko dut eta egia da nire poesia ez duela jente pilo batek irakurri, baina aukerak egongo badira hemendik etorkizunean horrelako konexioak sortzeko, bai. Niri kuriosa egiten zait, aurrekoan Irati Jimenezekin eta Arkaitz Kanorekin egon ginen Ogia eta Zirkoa aurkezten, Irati Jimenezena, baina oinarrian hartu ditu Arkaitz Kanoren narrazioak, Neguko Zirkoan. Eta asko gustatu zitzaidan Arkaitz Kanok esan zuena, eta da, azken batean, Iratik egin du interpretazio bat, ez? Narrazio bilduma horretan, berak aurkitu duen beste liburu bat, ez? Eta Arkaitzek esan zion, irakurketa hori azaldu baino, zabaldu egin zuela. Azaltzea baino, zabaldu, ez? Eman zizkion beste perspektiba batzuk, simbologiaren aldetik, agian kanoketzuen hori islatu nahi, ez? Eta azkenean, Irati Jimenezek beste hori harrapatu zuen eta gustatu zitzaiola eta egin zuena izan zen liburu hori zabaldu. Bai, ideia hor dago, eta niretzako azken finean poesia da eta poema bakoitzak daukazama dauka eta gainera bakoitza ulertu daiteko, niretzako igual egon daitezke batzuk Iratik egin zuenen aukeraketa, esan nuen, ondo, baina egia da, utzi dituela kanpo nik uste ditudan poema batzuk, beste pertsona batzuk agian esan dizkidatenak gustuko dituztenak. Eta azken finean hori da, bakoitzaren esperientziak eramango dio aukeratzera gauza markagailu batzuk, zeintzuk diren mezua azalerago ateratzen dutenak, eta beste batzuk dituztenak hainbat eta hainbat interpretazio edo mezu isilagoak edo sakonagoak dituztenak eta heldu daiteke pertsona bat eta guztiz harrapatu oso besoa sartu beraino, atera eta esan zaizu eta esaten dizu, hau da, hau eta, hostia, bai. Eta nahiko zehaztasunez, baina beste guztia ez duzu ulertu. Eta, konexio horretan, aldaera ez esan. Da, ez ulertzea, eskenik honekin daukat beti konfliktoa. Da, ez ulertzea edo da, ze puntu arte daukazuzuk zure argitaratu duzun puntutik, ze punturaino daukazuzuk, ez dakit, horren egia absolutua edo... Ez daukat. Ja, baina, nola sentitzen duzu? Arrazoia daukazu, bai. Gaizki dio danean, da gehiago, ez gaizki ez dut esan inoiz gaizki, baina, esan dut, ez da. Bai. Baina, esan nahi, nola sentitzen duzu hori, zenik hori sentitu dut, ez? Hau ez duzu lertu, baina eske agian bai, agian ulertu du. Hori da, agian ulertu du eta agian topatu du berak barnean zeukan zerbait,
zure hitzetan isladatzeko forma bat. Eta, karo, hori da sormenaren topea, ezta? Osa, pertsona bat topa badezake zure sormenean islada bat, zeinetan bere burua ikusten duen, eta kontuan hartuta guztiz esperientzia desberdin batetik datorrela, guztiz bizitza desberdin batetik datorrela, ba, ole. Osa, ez nigatik idazle bezala, baizik eta irakurleak eman didalako niri ikuspegi berri bat, eta ikustarazi didalako beste dimentsio batzuk daudela, nik pentsatzen ez dituenak, ezta? Eta gertatu zaizu noizbait oso erargian, oso erargian norbait etortzea eta esatea hau da, eta zu, ez, baina... gertatu zaidan askotan da, zuk lehen azaldu duzun egoera horretan egotea ez da, poema baten aurrean zehazki jakin gabe zer den, edo zehazki jakin gabe zer esan nahi nuen, eta inor etorri, eta esatea hau da. Ezta, osea, Miguelekin egiten genuen gauza berbera, ezta? Lehen aipatu dugu Miguel gure tailerreko kidea, zeinak idazten zituen horrelako gauza oso erromantiko eta barrokoak, eta Iratik esan zion, hau represio sexuala da. Argi dago. Eta esan zuenean nik esan nuen, ostia bai. Ostia egia da. Eta pentsatu nuen, nire poesiarekin berbera egin daiteke. Egia esateko esango dizut, ezagutu zenuen Zunbeltz, edo ez? Ez, Zunbeltz baita ere beste kide bat esan zidana, poema, hiruzpalau poema entzun ostean, eskua altxatu zuen niri feedbacka emateko, eta esan zidan, creo que hay algo con todos los poetas vascos que tiene que ver con la tierra y con las piedras, eta nik esan, bai, egia da, ez dakit, osea, bai hortik nator, ondo. Interpretatzeko era bat da, ados, zuk ikusi baduzu nire lana, entzun badituzu hiruzpalau poema, eta englobatu badituzu irudi horrekin, eta nitaz badaukazu Oteizaren ikasle bat izango banitz bezalako zerbait, ados, bai, ulertzen dut nondik zatozen, ulertzen dut ze gauza irakurri dituzuen, eta nola eraman zaituzten konklusio hori lortzera, bai. Irakurlearekiko erlazio hori deskubritzean nagoelakoan nago. Apurtzuet, Samaren eta honen arira, hitz egin dugu Arrakaletaz, hitz egin duzue baita Orbanetaz, hitz egin duzue Etxezurietaz, inkontzienteaz, hortik ateratzen den sormenaz. Non, zure ustez, bilketa honetan, non argituko zenuke itogarri edo gehien ito zaituen bidai denboran edo ez igual kontzeptualizazioan, baizik eta oroar bidai idazterako bidai horretan, non igual aurkitu zara ito garrien eta non aske? Esango nuke, ziurrenik lehen esan dugunaren harira, poema itoena da, esango dut, seinaleak. Argitu bai, baina berotzen ez duen mandarina eguzkipean, abiatzen naiz, derrigorrezkoak zaizkidan zidor hauetatik. Arrisku ikurrez josita daude, ulertzen ez ditudan karakteretan idatziak. Beste emozioen faltan, larritu egiten naute. Belarriak zorroztu beharra dut, airean arrantzatzeko akaso, ahots eskuzabalen baten arimearren bat. Zimurtuko dituenak, hitzarrotzak, bihurtu artean hauek, bihotza emango didaten mezudun babarrun txikietan. Ezagutzen nituen, betiko mezu zahar goxo berberak, iguinez beten haute, eta nazkatuta abiatu naiz berriro, hasieran baino galduago. Uste dut hau dela, seguruenik punturik horrela itogarriena, islatzen duelako nola baita ere, nire, barnerantza baita ere batzutan entzerratzen gara. Ez da bakarrik etxea, ez da bakarrik klaustrofobia hori, klaustrofobia fisiko, dimentsio fisikoan dagoena, baizik eta baita ere begiratik barrura gaudenean, gure buruari sortzen diogun kartzela hori eta niretzako apur bat honek hori kontatu nahi du. Azken, moralki, azken sentitzen naiz uste dut azken poemarekin, aukerarekin, oso luzea, ez dakit irakurriko dut edo. Bai. Goizeko lehenengo hatxarekin egiten da eguneko aukerarik garrantzitsuena. Sasi berben marmar baten,
ahots lakarraz trenkatuak, leialtasun aginte bat esan beharra dago. Bizitzako egun bakoitzean, bete beharra dago hau. Ez da nahiko, gortearen aurrean egindako onarpen keinu asolagabearekin. Ez da nahiko, bizirik egotearen onurez mozkor zeundeneko ederrekin. Hitza emana da, eta gugandik hoberena eskaini beharra diogu. Osterantzean, eremu bihurtzeko arrisku dute egunek, eta haren hortzimugarantz ibiltzen, pitzatuko zaizkigu hankazpiak, lehortuko zaizkigu begiak, eta agortuko zaizkigu ideiak. Nola nahi ere, ez zaitez arduratu gehiegi. Bizitza, jaun ulerbera da, eta aukera emango dizu, edo noiz emandako hitzura berresteko. Okazio ugari izango dituzu, lotxak ala nekeak jota, beregana gerturatu eta arrausika susurlatzeko. Hemen dago. Hori da, esango nuke, horregatik jarri nuen baitare azkena. Uste duen baitare eskortasun nolako bat dagoela liburua gurtzatzen duena, eta azken finean ni ulertzen dut oso pertsona eskorra izan daitekeela, baina nire mezuak oroar nahi duela positiboa izan, nahi duela batez ere bizitzaren aldekoa izan. Lotura bat dagoela bizitzarekin, batzutan nazka ematen dit, eta batzutan ezin dut. Konturatzen nahi zenean zein simplea den bizitzearen plazera, ez dakit, ate horiek. Hor, zegoen beste galdera bat bai. Bai, nik galdera behegin nizkizun. Lehena bururatu zait, lehena ari zinetenean ez egiten nik argi daukat, edozen literatura lana, interpretazioak sortzeko makina bat dela. Orduan, zuk idazten duzu gauza bat, eta nik interpretatzen dut beste bat irakurtzen dudanean. Nire galdera, lehen galdera da, zuri ere gauza bera gertatzen zaizu, poema bat enegarren aldiz irakurtzen duzunean aldatzen da esan nahia, ala ez da aldatzen. Eta bigarren galdera da, ez dakit eman dit impresioa, baina zuretzat poesia idaztea katarsi modu bat da, ala gauzak egoerak sentimenduak edo gainditzeko modu bat, ala ez. Lehenengo galderaren arira, esango nuke, barkatu. Katarsiarena bigarren zen. Esan nahia. Esan nahia. Interpretazioaren inguruan, esango nuke, noski, niretzako poema idatzita dagoenean eta nintzen ark iraganean poema hori idatzi zuenean, ni horretatik aldendu naiz. Aldatzen dena ni naiz. Horrek ez du esan nahi. Tatuajeak bezala, ez da nik tatuajeak dara matzat, eta tatuajean momentu zehatz baten egin nuen, eta da argazki bat momentu horretan nintzen pertsonarena. Baina aldatu ez da aldatzen. Momentu hartan egin zuen pertsona hark, egin zuena, betirako da, eta arrazoi bategatik da. Gero nik azaldu lekioket neure buruari nahi dudana, baina printzipioz ez aldatu ez da aldatzen. Eta bilarrena esan dugu? Katarsia. Niretzako ez, lehen aipatu dugu lanaren, edo, lanetika, edo langintza hori, poesiaren langintza hori, erosoago nago ikuspegi horrekin, poesiaren obrero bat izatearekin, baina egia da katarsiak egon behar direla. Niretzako katarsiak dira apur bat, inkontzientearekiko zabaltzen ditugun lehio horietan, edo inkontzientetik sartzen uzten ditugunean irudi horiek eta horiek danak, hor sortzen dira nire ikuspegi lurtiarraren eta espaziotik datozen gauza horien arteko talkan sortzen dira katarsi txikiak. Orduan bai katarsiak daude, egon behar dira. Bestela niretzako poema askotan ez da izaten, ez dago osorik. Baina ez dira katarsia osoki. Edo katarsia bideratzeko forma bat dira, nolabait. Galderaren bat.
hemen utziko dugu. Bai. Vale. Eskerrik asko etortzagatik, ona hurbiltzagatik, eskerrik asko Jokin, Mila esker. deitzagatik, eta Irati ere eskerrik asko gurekin egoteagatik. Txalo bat. Mila esker. Inork nahi badu etorri Bai, burua sinatzera. sinatzera, hemen nago, ez. Agian... Edo kuestionatzera, poden bere, nahiak